maketak eman duena azaltzeko edo emaitzak aurkezteko ekitaldian. Egia esan da, hau eredu berritzailea da, baina egin ditugu saioetan gehiago lan saio modu planteatu izan ditugu gauzak, gaurkoari nola egindako lanaren emaitza aurkeztera gatozen, beste itxura bat, beste planteamendu bat eman izan dugu, eta horregatik elkartu behan, baina panel batzukin, eta telebista batekin eta bat, egindakoak zer eman duen aurkezteko. Beharri, erantzuteko bokazioz sortu zela proiektua, batetik gazteen emantzipazio beharrari, hau da, beren etxeetari autonomoago bat egiteko behar hori, eta bestetik baita ere, esango dut, edadeko jendeak bizimodu erosoago bat, akompainatuago bat, babesa edo noratik soratze arriskui aurre egiteko, eta ikuste genuen horren bat zegoen alako behar berrian, eta hori gainera bi erantzun proiektu bakar baten bidez erantzun geri zailekela bi behar hori. Hora, norabait egudu bateratuan erantzun geri zailekela. Eta elkartze horrek gainera balio erantzi bat sortzen zuela. Eta da, belaunaldi arteko bizimodu komunitarioak berezko dituen balio erantzi horiek. Hori konturatu ginen, igual hau interesgarria da. Eta hasi ginen, batzuekin eta beste egin bizketan, eta konturatu ginen proposamenak oso harrera hona zautela. Eta esperatzen duen aldetik ere, jasotzen zenuen abei horrazle. Oso interesgarria dutzen zen. Eta hori horrekin animatu ginen, hasi ginen lan hori egiten, eta proiektuak berez behar duen ezaugarri bat hasieratik lantzen. Eta da, elkarrekin, lanean, konplizitateak sortzen, hau da, gure arteko lanak, txirikorda proiektuaren funtsa hasieratik lantzen. Honek ezin izan, inola ere, paperean sortzen den proiektu bat. Ezin izan, bulego batean gestio administratibo oso ez lantzen den proiektu bat. Honek, alabearrez izan behar du, guztion artean egin bat proiektu bat. Hau, gortuztuko bada, proiektu honek arnasa behar du. Giza arnasa. Giza arnasa esaten denean da guztion arnasa. Beraz, hori egiten dira, proiektu honen zimenduak ez dira sortuko makinak sartzen ditugunean. Proiektu honen zimenduak sortzen dira eta horrela. Kontua da, beraz, guk oso barruazio positiboa egiten dugula, ikusi dugulako proiektuak interesak ikusi bat sortu dira. Segur asko, lan saioen asistentziak edo jendearen kopuruetan edukuko garen izan batek hartu duten parte, igual ez den dukake alako balorazio oso positiboa egiteko motiborik. Baina ikusten badego, reparatzen badego, zer nolako feedbacka, zer nolako erantzuna jaso dugun izan garean jubilatu elkartetan edo gazteekin eta oso bestelako benetan esaten dizuet, herri honetan, eta herri honetatik kanpo ere, proiektuak oso harrera egon izan duela. Ikusi besterik ez dago komunikabideak zer nolako bihartzen emantzen den. Esango dizuet, jubilatuen elkarte eta zaintza elkarteetatik ere batzuk deitu ditutela jakinez, esateko zertan izaten, nola izaten, beraz, usubildik aparte ere, proiektu honek sortu du alako jakinin eta interesa. Horiek esan da, beraz, ikusten da, barrazio positiboa egiten dugula, nik uste hemenik aurrera behiratuko dugu eta behiratzen dugu zer urratx ikusten ditugun hemenik aurrera, baina begien biztakoa da gauza da. Proiektua sortu, esan diteke, neurri batean sortzen ari dela, marbitzen ari dela, baina proiektua ez da dugutu, eta hemen badaukagu egizun handi bat, eta da, oain arte egindako bat, oztu eta aztu ez dadin lanean segitzea. Beraz, 2 urte baino gehiago pasako dira, hemen gaur aurkeztuko dugun honek forma behin-betiko hartzeko, 2 urte eta gehiagotan beharko dugu baita ere agenda bat sortu, bideo hori bat sortu eta pixkanaka proiektuari benetan da. Hortak hori ere, benetan egin da. Hoxerarik esateko naukana. Bueno, nik aurrena pertsonalki, eta gero gazateo ordezkari bezala. Azteko nik prozesua dena gainetik bizizan den ilusioakin sentitzen gulako zala zugarrizko aukera pixkat aurrezarekakoa egin bosatutako bizimon bakar horretik
beste modu batera bizitzeko aukera bat ezaguna. Kutsu komunitario horrekin ez. Eta bultzon alternatiba da, gurasoen etxetik ateratzeko orduan, hasteko aukera edukitzeko, gurasoen etxetik kanpo bizitzeko, eta bestetik ez kondenatzeko soldata horretan ez. Orduan, netzat aberasgarria edo izan dena da, sentitzia espazioa izango da elkar elikatzeko eta elkarrekin ere ikutzeko gunean. Aukera eman dugula, bakoitza bere esperientzi, jakintza eta darakokin, elkarrekin elikatu eta ikutzeko. Eta hori herria ikasen ikutzeko, aukera eman dugula espazio horrek. Orduan, nik nahiz da hor tokatzen zaion bizikoan, ez da behia daudetaia, ez da baizik eta gero horrek herria eta eskizioa dukiko, berretik konexioa dukiko, orduan horrek ilusioz, zitzera prozesu. Eta gero horrez gain, batzuk esan zela zeben, adin ez berdintasun horrek, bai ja prozesuan oso interesgarri egiten danetzat behintzat, ikustea adin bakoitzat ze behar daztan, ze problematika daztan, nola elkartu lehen egin maianean jartzeko, hieko hartzeko, eta nahi, asko gustatu zait. Eta gero, hau izan da bestean pertsonalki nola bizizan deten, eta gazte ez dela, esateko, sartzeko zein izan da, guk sentu dugu beldur edo moduko bat, izan da, guk sentitzen, uste dela, era asamblea edo komunitarioan lan egitea, ez dala erresa, ez dala zerrutia dut zerbait bizita, lantzeman zerbait dela, orduan bai beharrezkoa eta egongo da ez formakuntza bat ikasteko erortara nahi den. Eta gero bertan bizikioa jendeak emango bere izaera, zeren bere gero komunitarioa empatian nola funtzionatu duen horrek, eta hori ikusikoa, baina gukintzat prozesu markatu duen eta kritikatu duen etornizuneko proiektu oso guztien dugula, da ikusi hau giz, eta gukitan ere testigantza. Hori bakarrik, honez beste lankidekin prozesu hau ematen. Lehenengoa ezagutzea duzkulko garari, enkargoa, guretzako izan oso proiektu oso polita, uste dugu Zaharrek izan duen moduan berritzailea dela. Aipatu lan Zaharrek izan duen hasieratik egon da erritik kanpo ere bai, irratia egin zigun deklarazioa bat, eskatu digute orkestra proiektu eman lekuetan, orduan, izan da erronka polita. Eta azalduko dute labur metodologia eta prozesua nola plantatu dugu. Lagun batek esan ziren, ez zuzen ere etxebizitza komunitario bat planteatzetan ziren. Eta ni eta inguruan euskan eraniko amona bila gaude, zer ondo azken batean gure ilusioa, ez komunitate txiki batean, adin berdin txuko den, telebezu bardinak eta bat, zer ondo. Eta nun enteratzekean, gaztearekin, orduan, zirikodan proiektu hau entzutea etorri gintzanen, baina ezin editzen horren ordezkari ze dozena bat eguna lehenengo bidea eta azkenengoan orduan nik bi sentipena izan ditut proiektu horren. Batetik, zezare, belaunaldi arteko elkarbizitza eta momentu hortan nahi dut bezala bildurak, intseguridadiak, lanak bueltaka eta tentazitua ere bai, utzita etxakuteko ze erresa ez beharrak eta interesak bat egitea pertsona batengan. Zer beharrak bai, gazteak behar pila bat izango ditu, eta bere bizitza parentesi horretan, atxiki kartera, etxebizitza batean, komunitate espiritu horrekin, eta guk ere bai, bat oso gorti bizitzelako, bestia etxe oso bidea dituzte delako, bestia akarri geratu delako,
jatea da gure gaixotasun handia, Orduan guk ere bai, komunitatean horrelako planteamendu batean, eta ilusioak dira. Baina gure arteko elkarbizitza erresa ez bada, nire artekoa ere gotetan. Orduan, ni nire inguruan nazkan pertsona guztik danak oskain zuten, eta nik nire buruari esan milion. Eta noiz utopiotik realitatea jetxiko dira. Horrelakotan ez, eta bizitzak erakutsi digu bertan beste bidean proiektu hasieran ikustezinak edo zailak egiten izan dudienak aurrera ateratzen ditanak eta ditugunak. Orduan, beste sentipena ere izan dugu. Eta, ontsi da garaia, baita, erronka, aukera, apustua eta hori da egin eta berre egiteko. Bestalde sentitzen dugu txolio bat eta udalen aldetikak ikeragarrizko oparia. Azken batean utxutxutik abiatu ginean eta manetik egin dugu. Proiektu lanetan, mazinetan baratzak eta beste kafeterak, ez dakit. Orduan, irutze zitzaidan, ikeragarrizko altxor bat, parkeatzea eta horrelako zerbait bideratzea. Orduan, nire entzat guztu den, naiz ilusionatuta. Eta, kooperazio bat da, solidaritatea da, auzolana da, ez dakit ezaugarri horietanak erremita bestera, eta ni elkarbizitza